Erramon non izan zen? Ba, hementxe ezkerretara. Oso jaialdi berezi bat. Bai. Gogoratzen du zala urriaren 31, urrengo egunean jai, kriston eguraldia, propaganda izugarri egin zen. Ederki pasatzen duten, Bai, ederki pasatu denen. Jende pilo bat horrezen, nik goratzen du kotxe oso urruti utzi genuen hemendik, oinez etorri. Lehenengo aldia izan zen? Bueno, lehenengo aldia nik uste dut hola basoan edo landan, nik uste dut baietz. Eszenario hortxe zegoen. Baina? Baina egitan zer gertatu zen? Jo, zer gertatu zen, nik uste dut megafoni aldetik izan txala oso eskasa. Argindara 220 izan barren, 125 sartu zutelako nizte izargatik. Nik gogoratzen dut etorri nintzela hona eta ikusi noen etzala ez erantzuten. Eta, bueno, hemen ibili ginen, baina arki pasatu genen. Baina gaueko 12tarako iaia tabernak elitzu ziren dana agortuta, produktu guztik, ez tabakorik, ez alkoholik, ez zerbezarik, ez errez. Orduan, baina ondo pasatu bai, noski. Baina jantzita zaudeten denak, Ni enteratu nintzen handik 3 egunetara edo egintzela hemen kriston orgia bat. Hori galdetu behar, nizun prentsak hori errantzun. Prentsak errantzuen hemen orgia bat montatu zenutela. Bai, 5.000 pertsona biluzik, dantzan, eta nik inorez nien ikusi biluzik. Baina orgia egin zenutela erran baldin bazuten, jaialdia behintzat gogoan garria izan entzen, ez? Bueno, jaialdia izan zen desastre hutsa, eta gero irakurri genuenean, Madrideko prentsan da 5.000 hemen bilutsik eta kristonak elarre eintzela, eta ezkeia betikoa ez, nolabait ere nire ustez indartzen ari zen ez do Gamairu eta jaialdiak eta euskal kultura eta bar, jipoitzeko aprobetxatu zutela momentu hori.